Bai, ni Maialen Kadabiz naz, Bilbotarra, Urretxindorran ikasitakoa, hau da ikastolako ikasle ohia, eta gaur egun Aiziolako hezitzaile eta baita ikasle be bai, eta hori. Bai, zuzendari ikastaroan ikasle eta hezitzaile ikastaroetan hezitzaile bezala ibilitakoa. Bizitza profesionala hezkuntzatik bideratu nahi izan nuen eta Aiziolak eman zidan lehenengo aukera, unibertsitatean sartu baino lehen edo, hezkuntza ez formalean profesional bezala aritzeko aukera, eta bertara sartzean ikusi nuen hezkuntza formaletik haratago badagoela beste proiektu orokorrago bat, hezkuntza ikuspegi orokorrago batetik, hezkuntza formala soilik, baizik eta hezkuntza ez formalarekin uztartzeko aukera bat, eta azkenean Aiziolak eta baita Sirimolak berak ere dituen proiektu ezberdinekin ikastolen barruan hori uztartzeko aukera ematen du, Orduan, hor esan dezakegu ez izela nire ibilbide profesionala ikastoletako hezitzaile bezala. Gaur egun haur hezkuntzako irakaslea naiz eta aukera izan dut ikastola batzuetan lanean aritzeko, hezkuntza formaleko profesional bezala ere. Azkenen Aiziolako esperientziak beste ikuspegi bat eskaintzen du, hezkuntza beste orokortasun batean ulertzekoa eta baita hori gela barrura ekartzekoa ere. Hezkuntza ez formaletik hezkuntza formalerako salto horretan, hezkuntza formalak dituen hutsune horietan, hezkuntza ez formaleko ikuspegia txertatzeko aukera eskaini dit. Hutsune horiek izan daitezke haur guztien gaitasunak kontutan ez hartzea, hezkuntza formalak badakigu gaur egun oso estandarizatutako sistema bat jarraitzen duela eta oso zaila dela hori deseraikitzea. Eta hezkuntza ez formalak ematen digun aukera hori behintzat gako batzuk ekartzeak, ez dakit, aukera hori ematen du. Bai, nik Sirimolako udalekuetan haur bezala izena eman nuen urte luzez eta horrek eskaini zidan aukera Euskal Herri osoko jendea ezagutzeko. Gero ikastaroa egiterakoan ere, gure testu inguruan, hau da gure ikastolan eta giro hezitzaile batean sineste zuen pertsonen, ez dakit, talde bat edo sortu zen, eta gaur egun aisialdi eskaintza horren baitan, bai egonaldietan, bai udaleku irekietan, udaleku itxietan, badaukagu aukera Euskal Herri osoko profesionalen arteko elkartrukea izateko, badaude asko hezkuntzatik datozen profesionalak direnak, eta badaude beste batzuk hezkuntzaz kanpo daudenak, baina hezkuntza ez formalean aritzen direnak, eta orduan hor ikuspegi pila bat bateratzen dira, eta bai harreman pertsonal eta harreman profesional estuak sortzeko eta garatzeko aukera ematen digu. Arkuden Flores Mazkeda naiz, Inigo Aritze ikastolatik etortzen naiz, eta pixka bat azken urtetan gure Pulunparekin izandako esperientzia kontatzean dator, ez Pulunparekin bakarrik, baizik eta agian Sirimolak eskainitako marko horren barruko esperientzia. Pulunpari dagokionez, gurean garrantzitsua da, Pulunpa kokatzen da etapa aldaketa ematen dutenean ikasleek eta baita ere udatik bueltan datozenean, ez? Momentu hori izaten da, pixka bat hizkuntza muda egiten duten momentua eta guretzat garrantzitsua da hor kokatzea Pulunpa, erdararako joera daukaten ikasleek euskararekiko euskararako salto hori egiteko, eta alde batetik ere, bestetik ere, pixka bat euskaldunak direnek ere, arnasgune hori izateko, ez? Azken batean Pulunpa bada ikastolan sortzen dugun arnasgune bat, emozioetatik abiatuz euskara txikimendutik lantzeko, azken batean hizkuntza bat ez delako bakarrik modu tekniko batean ikastea, sentitzea delako, atxikimendutik lotura afektiboak sortzearen ondorioz uste dugulako erabileran eragingo duelako, eta gainera Pulunpara etortzen diren hezitzaileak, dira Sirimolatik datozen hezitzaileak,
ikastolen marko pedagogikoan kokatzen direnak eta esperientzia dunak, zentzu horretan. Bai, gainera hori, pulunpa ez da soilik iraileko pirula horretan geratzen, urtean zehar badauka jarraipena, hiruilean behin formatzaile, hezitzaile hori berriro ere etortzen da gurera. Hor, aipagarria da zen nolako harremana sortzen da hezitzaile ikasleen artean eta azkenean hor lantalde bat badago, izpro taldetik hasi eta tutorearen ganaino doana ikasle eta hezitzailean artean, eta elkarlan horrek jarraipena dauka ikasturtean zehar, ez? Eta pixkat esan dudan bezala, arnasgune garrantzitsu bat sortzen da. Guretzako Urkudeni izaten da interesgarri ikastola ezberdinetara juti hezitzaile moduen aukera esaten dugu ikastola ezberdinetara joateko eta ikastola ezberdinetako testu inguruan aritzeko. Eta batzuetan erronka gogorrekin egiten dugu topo, baina egia da aukera interesgarria dela, aukera ez formal batean, hezkuntza formalean eragiteko aukera ematen digulako. Eta orduan, ez dakit zuek nola bizi duzuen? Bai, guretzako eskertzekoa da erakusten duzuen prestutasuna, pixkat elkarlanean aritzeko erakusten duzuen jarrera. Guretzat, zuen moduko hezitzaileek dakartzuen gogo hori ezinbestekoa da, izugarrizko garrantzia dauka, alde batetik euskararekiko transmititzen duzuen gogo pasio hori, bestetik euskal kulturan transmititzeko erakusten duzuen jarrera, eta nola ez, ikastolekiko, ikastola hori guztia ikastolen markoaren baitan bizi duzuela, ez? Eta guretzat hori guztia, balio erantsi bat da. Niretzako hori ezinezkoa litzateke benetan gogoa izan gabe, ez? Azkenen nik maila pertsonalean hori horrela ulertu eta sinesten dudalako gai naiz agian hori transmititzeko, ez da? Orduan, gure hezitzaileak edo horrelako proiektuetan parte hartzen duten hezitzaileek ezaugarri horiek izatea ezinbestekoa dela deritzogu. Eta niretzako pertsonalki oso interesgarria da eremu formalean aukera izatea ere halako zerbait ez formala eta apur bat ludikotasunetik datorren zerbait transmititzeko aukera izatea. Pasiotik eta sentimendutik.